Kaixo ikusentzuleok, gaurkoan Nafarroako simboloen legeari buruz hitz egingo dugu, eta horretarako Pello Iriarte dugu hemen, historialaria eta kolaboratzailea, zer moduz? Ongi. Ongi etorri gure programara. Mila esker. Berriro ere. Mila esker. Eta, orain pilpilean dagoen gai bat da, erreakzio ezberdinak izan dituena, eta baina hau, simboloen kontu hau, ez dute beti gaur duten konnotazio berberak izan. Bai, kontu honetan nahazten dira kontu pila bat, ez? Alde batetik nahazten da heraldikaren gaia, eta, heraldika, gaina kontutan izan da, heraldikaia berez da arrasgai interesgarria da, eta, nahiko estriktua da gauz batzuetan, ez? Horri buruz gero solastiko dut. Gero baita ere, nahazten da, adibidez, estandarte militarrak, nahazten dira baita ere banderak, gero ikurrak, herrialdeen ikurrak, hemen gauz handiz nahazten dira, eta gainera ikusten da baita ere alderdi politiko ezberdinak eta bakotxa daukala baitu bere irakurketak. Orduan, nik uste dut, ja hasi beharko ginen hasieratik, ez? Heraldik aldetik, Nafarroko armarria. Nafarroko armarria, gaur egun ezagutzen dugun armarria, hau da, fondo gorria, urrezko kateak, bere koroiarekin, eta erdian gainera holako esmeralda bat. Hau noski ez da beti hola izan, eta gainera gaur egun guk ulertzen dugu hori dela Nafar guzion simboloa. Hau da, herrialde baten simboloa. Baina berez, heraldik aldetik, hau ez zen herri baten simboloa baizik eta zen erregaren simboloa, famili baten simboloa zen. Eta gainera ez famili bakarra. Zetaz gero, ikusko dugu historian zehar, nola familia ezberdinak, erresuma ezberdinak, erabili dituzte baita ere Nafarroko armarria. Ja, hau, aurkitzen dugu Erdi Aroan, aurkitzen dugu nola erregeak behar zituzten solako simbolo batzuk, garai batean adibidez erromatarrak eta ziriluak edo seilloak eta erabiltzen zuten bezala. Eta, guk ezagutzen dugun iaia lehendabizikoa izanen zen zaldun bat, eta zaldun horrek darama olako eskudo bat, eta eskudo hortan badirudi nabaritzen da daukala nolabait ere gurutze hori, nolabait ere Nafarroko armarriarekin lotura daukan simbolo hori. Baina gero baita ere, 13. mende hasieran, daukagu Santxo Azkarrak erabiltzen duela bere simboloa, eta bere simboloa zen arrano beltza. Arrano beltza, guk gaur egun ere ezagutzen dugun simboloa, por cierto, baita ere debekatuta egon dena, nahiz eta gero ikusko dugu nola erabili den, hainbaldekoetan ere erabili den simbolo hau, eta gero teobaldotarrak erabiltzen dute nola baita ere gaur egun ezagutzen dugun armarria. Kateak eduki biharrian, ziren beste kontu liso batzuk bezala, karbukloak, nolait remate borobilak zaukatenak, baina diseinua gutxi gorabehera hori da. Hori, noski, zen erregaren simboloa. Zen erregeak erabiltzen zuen simboloa, ez herri baten edo herrialde baten simboloa. Eta zeraldika, kontu horietan nahiko zehatza da. Ni adibidez Baztandarra naiz. Baztanen sortua eta Baztango etxe gehienak daukate Baztango armarria. Baina Baztango armarri hori da erregeak emandako eskubide bat. Eta gainera etxe gehienak daukate armarri hori, baina ez denak. Hau da, bakarrik Baztango herritarrak, Baztanen sortutako herritarrak, Baztanen etxeak zituztenak, erabiltzen zuten armarri hori eta armarriarekin batera gainera zaukaten noblezia titulo bat, hidalgoak. Baina batzuk berriz, batez ere maizterrak eta maizterren artean kasu famatuena, Baztango kasu famatuena segurazkire agoteak dira, horiek erabat debekatuta zaukaten Baztango armarria erabiltzea. Karo, noski, orain ez dugu ulertzen, Baztanen ez dugu ulertzen armarri hori nolait ere eskubide bezala edo titulo baten adierazpena bezala, baizik eta ulertzen dugu Baztango simbolo bezala. Baina hori da kontu modernoa da.
Eta gauz bera pasatuko da armarriarekin. Armarria, hor daukagu orduan, Nafarroko erregiaren armarria, bere simboloa, eta nolabait ere simboloari gainera gero hasi behar dira erabiltzen, adibidez, Nafarroko konkista ondoren, Carlos Enperadoreak kasu batzuetan, ez gehienetan, sartu behar du baita ere Nafarroko simboloari, armarria, sartu behar du baita ere bere armarrian. Azken finean, berak erten duena da, ni naiz baita ere Nafarroko erregea. Bai. Baina, karo, baita ere daukagu Benafarroa, eta Benafarroan oraindik ere daukate Nafarroko erregea, oraindik hor dago. Azkenean, Enrikek izan da, Paris Marpale una misa, eta hori den, hor badaude hainbat kondari baita ere, hugonotea, gero berriz pasatzen da katoliko izatera, eta hola, azkenean hau ere, azkenean izanen da baita ere Frantziako erregea. Eta berak erabiltzen du orduan, nolabait ere, titulo horren armarriak. Hau da, Frantziako erregea da, baita ere dauka Lis lore horiek, baina baita ere Nafarroko armarria. Eta Nafarroko erregea da, orduan baita ere erabiltzen du Nafarroko armarria. Eta, orduan nola jarraitzen dugu, eta orduan ikusten dugu nola 19. mendean, 18. mendean bukaeran, oraindik ere nola da hor ditugu, ditugu alde batetik, nola Espainiako erregeak erabiltzen du Nafarroko armarria, gaina jakin eta Borbonak baino lehenago, Austriarrak, horiek ere deitzea Espainiako erregea hori gutxiegi zen beraientzat. Beraiek ez ziren Espainiako erregeak, beraiek ziren Kastillako erregeak, Aragoiko erregeak, Nafarroko erregeak, Napoleseko erregeak, Siciliako erregeak, Granadako erregeak eta Amerika guziko erregeak. Hau da, eske beste naz gutxiegi da, ez Espainia, neko eskaz. Eta orduan, gero ja, Borboiak hasiko dira erabiltzen, orduan Espainia hitza hasiko dira erabiltzen, eta bere armarria noski egonen da baita ere Nafarroko armarria. Gero ja izanen da, 19. mendean eta batez ere 20. mendean, nola baita ere, nola lotzen da simbolo hauek, armarri hauek lotzen dira ja herrialdeen simboloekin. Orduan sortzen dira. Lehenagotik baita ere, hitz egin behar dugu estandartei buruz, ez? Gerran, erabiltzen zuten estandartea. Estandartea zaukan nahiko helburu argia zaukan, jakitea, ez? Non zinen, eta nor zinen, eta non, eta nortzuk, eta hor, hor adibidez, badirudi, ja Nafarroko konkistan, Nafarroko erregeen tropak bai erabiltzen zuten, badirudi, bandera gorri bat eta hor baita ere Nafarroko armarria. Gero ja, 16. mendean, orduan ja Nafarroko tropak joaten dira baita ere Flandes aldera eta horrela, eta hor baita ere erabiltzen dute estandarte bezala, baina ja beti ere estandarte militar bezala, erabiltzen dute baita ere bandera gorria eta Nafarroko armarria, hau da, Nafarroko erregearen simboloa. Baina hori zen beste kontu bat. Eta horrek emanen du baita ere ondorio bezala, noait ere, horren evoluzioa izanen da bandera. Eta orduan ja sartzen gara 20. mendean, eta 20. mendean ja erabiltzen ditugu hasten gara erabiltzen armarria eta bandera biak Nafarro guzion nolabait ere simbolo bezala. Ez errege baten simbolo bezala, ez ejertzito baten edo militar batzuen simbolo bezala, baizik eta herri guzi baten simboloak bezala. Herri plural bat, gainera. Bai, noski, eta azken finean, ulertu behar dena da, baita ere, aigara solasten erresumei buruz. Gauz bera ez, gaur egun, batez ere alderdi politiko batzuketan ahazten dituzten nolait ere, zer diren erresumak, zer diren estatuak, zer diren herrialdeak edo herriak, eta gero kulturak, eta gainera, hori dena nahaztean eta hola, azken finean, Nafarroko erregea, bai, egia da, Nafarroko erresuma gutxi gora bera da gaur ezagutzen dugu Nafarroa.
baina adibidez beti atentzen dugu, edo gehienak atentzen dute, ni bazandarra izenez jo ondoan daukat, Nafarroa. Eta claro, hor Nafarroan adibidez, pues hor Nafarroan hor erabiltzen dute noski Nafarroko armarria erabiltzen dute, baita erabiltzen dute ikurriña, azken finean hor baita ere ikurriña ulertzen dute ez lur eremu baten nolabait ere ikurra bezala, baizik eta euskal kulturaren eremu simbolo bezala, eta baita ere Frantziako estatuaren bandera. Eta, pues bueno, pues orduan hasiera batean lan duten bezala ez, hemen ja handitzek egiten duzte olako irakurketa batzuk, eta orduan, pues bueno, ez, gainera kontutan izan behar da baita ere, Nafarroko armarriak eta Nafarroko banderak 20. mendean sortuak direla, baina gainera baita ere daukatela bere evoluzioa. Nolait ere 1910ean edo sortu zituzten, bai armarriak eta banderak, ja modu ofizial batean eta bai herrialde batekin lotuta, ez ja erregearen simboloak bezala. Eta gainera hor parte hartu zutenak gainera euskaltzaleak ziren, haien artean Arturo Kampion zegoen, euskaltzale famatuak, eta bueno, hor parte hartu zuten. Noski gainera horrek ere izanen du evoluzio bat, beraiek ere erabaki zuten hartzea karbunkuluak erabili beharrean kateak, baita ere esmeralda berdea erdian, esmeralda hori koindariak erten duz, ez karo hor gero sartzen da beste koindaria, hau da, nolait ere Sancho Azkarrak Navase Tolosako batailan partu hartu zuen, eta hor, bueno, kristunak egin zituen, eta gauzoien artean, hautsi zituen kate batzuk, eta orduan kate horiek dira, orduan Sancho Azkarrak lortu zituen kateak, edo hautsi zituen kateak. Kasu gehienetan horiek kondariak izaten dira, baztan ere daukagu gure kondairia. Ertan duena, pues, noski horko baztango damer hori, pues, nada, baita ere baztandarrak Navas de Tolosan parte hartu zutelago, eta bar. Bueno, hori, pues, ez, hori sartzen gara nolait ere kondarietan, sartzen gara horako historiotan. Eta, bueno, pues, orduan erabiliko dute, simbolo hauek erabiliko dute, Nafar guzion simbolo bezala sortzeko, baina, adibidez, Errepublika garaian, koroiak kendu behar dute. Koroiak kenduko dute, jarriko dute holako gaztelu bat edo arresi bat bezala, gero berriz, Gerra Zibilan, eta gero Gerra Zibila eta ondoren, Frankok ikusita nola Nafarroak batez ere Nafarroko karlistak nola parte hartu zuten gerran eta zen nolako biktoriak eta izan zituen eta nola portatu ziren eta horrela, pues bueno, orduan jarriko dio San Fernandoren gurutzea eta laureada famatuarekin. Nolait ere, hori ja, nahiz eta hori zen simbolo militar bat lehenagokoa, baina gero edo garai hortan zuzenean lotu zen frankismoarekin eta batez ere lotu zen fascismoarekin. 82an, Nafarroko parlamentuak erabakitzen du hori kentzea. Por cierto, UPNek eta UCDek garai hortan erabakitzuten kontra bozkatzea. Beraiek ez zuten nahi gurutze hori eta laureada hori kentzea. Eta, bueno, orduan, gaur egun oraindik ere, daukagu, ia hasiera batean sortutako simbolo berbera, da, 1910ean sortutako simbolo hau. Kateak, koroia, fondo gorria, eta berez, horretxe bertan, leku guztietan dago. Bueno, berbera, baina ja historia guzti hori pasata gero, konnotazio ezberdin, bakoitzak egiten duen irakurketa ezberdinekin. Batzuentzat Nafarroako bandera zerbait errepresentatzen duelako, beste batzuentzat beste gauza bat, eta hori da horrexengatik da orain gertatu den gai guzti hau, ez da? Baina nik uste dut, hori izanen zen ere iritzi personala, oposizio egiteko modu bat, hau da, beraiek dute ez, arriskuan dago, arriskuan noiztik dago arriskuan, hau da, are gehiago, beraiek baino lehenago, orain
lortu diren taldeak eta alderdiak elkartu direnak berzegunean manifestazio hau egiteko eta hola, horiek baino lehenago adibidez, egon ziren beste mugimendu batzuk, beraiek gobernuan zirenean gainera, adibidez, elkarteak, taldeak, Navarralde, Nafarroa bizirik, aldarrak izan zuten baita ere Nafarroko simboloak, eta gainera, beraiek ere, horien artean, adibidez, Iruñako alkatea, baita ere, Joseba Ziron eta hola, beraiek ere landu zuten Nafarroko historiari buruzko berz irakurketa bat, zertaz, karo, irakurketa ofizialak adibidez, konkista hitza zuen onartzen. Eta orain ja badirudi bai, egon zen konkista bat. Normalian ongi da, irakurketa bat baino gehiago egotea, zertaz gainera, normalian egia ez zainoiz ikusten, zertaz azken finean historia hola da, eta orduan beti ere egon da irakurketa bat baino gehiago. Eta gainera, gero, simbolo hauek erabiltzea eskubide batzuk aldarrikatzeko eta horrela, erabili dira baita ere. Nik, eta hau ere nire iritzi personala da, nik hori ez dut ere ikusten, ongi ikusten dute irakurketa ezberdinak egitea, baino eskubide bat nolabait ere eskatzeko edo aldarrikatzeko ez da historia beharrik, ez? Hori da, hori da berdintasunen gaia bezala, ez? Badaude batzuk ere erten dutenak eta bai, eske Euskal Herrian, matriarkatua eta hola, garai batean, bai, matriarkatua normalian zen emakumeentzat lan gehiago ematea. Hau da, historia erabiltzea eskubide batzuk aldarrikatzeko nik pertsonalki ez dut ikusten, eskubideak dira eta eskatu behar dira. Ez da historia beharrik. Hortarako adibidez, autodeterminazio eskatzeko eta hola eta eske karo, eta Nafarroaz behin ere egon Euskadirekin batera eta ez dakit, baina adibidez Ameriketan atera ziren, porque sí. Hau da, ez duten izan esketal, bai erabiltzuten baita ere simbolo batzuk, simbolo prehispaniko batzuk, eta baita ere adibidez erabiltzuten eta orain ez zaita ateratzen izena, lehenagoko Ekuador eta zonalde hortako orain izena ez zaita ateratzen, baina aldarrikatu zuten ez, baita ere lehenagoko Inken, Erresuma, Imperio hori eta hola, baina simbolo bezala, nahi dut, hori zen beraiek argi zuten eta guk hobe gaude zuen gabe eta listo. Izan ere laburua ez da beti, zer zen... Gauz bera, gaur egun ulertzen dugu euskal simbolo bezala, baina baita ere, bai aipatzen ditugu beste herrialde batzuetan, beste kultura batzuetan, eta azken finean, bai prehistorian gaur egun historialariak ez dute ulertzen herriak edo herrialdek edo gauz itxiak bezala, baizik eta bazegoela gaur egun bezala harremanak, igual ez gaur egun dagoen globalizazio hori igual ez, baina bazegoen harremanak eta edo Donoiako bidearekin eta holako gazuek erdi aroan eta beti egon da herrialde edo kultura ezberdinen harremanak, onak, gaiztuak, denetarik, eta kasu honetan gauz bera ez, azken finean batez ere Francoren garaian egon zen olako adoktrinamentu bat, egon zen olako nazionalismo espainiar bat, non eta gainera nahiko zaila zen ere sartzea, eta azken finean betidanik bai Espainian beti izan ditu herrialde kultura ezberdinak eta gero apatian sartzea. Eske debekatuta dago euskara hitz egitea, debekatuta dago katalaniera hitz egitea. Horrekin lortu behar duzun gauz bakarra azken finean izanen denak asertzea. Eta orduan, hoxe ez, nolabait ere sartu zituen beren simboloak, erabil zituen simbolo batzuk, adibidez Pelaio eta holako kontua, sartu zituen baita ere moroen aurkako gerra eta hola, jakinta Frankok erabili zituela, marrokietarrak eta erabili zituela bere bandoan. Baina, hori da, azken finean, kontari zen behar dugu, hoxe ez, nola pasatzen diren, kasu honetan izanen zen errege erresuma baten
simbolo bat nola pasatzen den herrialde baten simbolo izatera. Eta azkenean, pues, karo, ikusita, pues, nortzu dauden gobernuan eta kontutan izan da, gainera, orain artio, simboloak debekatu dituzten bakarrak, nolabait ere izan direla, pues, hoxe ez, UPN-eko azkeneko gobernuetan, haien garaietan, haien eta presidenta zenean eta horrela, pues, ez dagoen ere olako gatazkarik eta, igual pixka bat, baina ez gaur egun dagoena. Arrano beltza debekatzea. Arrano beltza, ez dakit, baina Navas de Tolosan, hau da Andaluzian, hor alde guztietan dago. Eta ez hor bakarrik, baizik eta gainean Nafarroko jauregian, hau da Iruñan, parlamentua zegoen jauregian, hori baita ere dago, oraindik ere, arrano beltzaz beteta. Eta gaina arrano beltza horiek dira nahiko modernoak, hau da, Victor Reusak erekina berritu zuen 50. hamarkadan hortxe, eta, berak ere ulertzen zuen, nolabait ere, arrano beltza zela Nafarroko simbolo bat, eta erabili zuen, baino eskin guztietan, baita ukiek eta guzti daukate arrano beltza. Izan ere, ikurrina ere, hasiera batean bakarrik Bizkaia representatzen zuen, gero ja... Bai, eta azkaro batzuk ertute ez, eske batzuk ikurra batzuk dire beste baino zaharrago, eta hola, ikurrina noski da, erabat berria da. Baina, azken finean, Nafarroko bandera, Nafarroko simbolo bezala, baita ere kontu nahiko berria da. Erabiltzen zuten Nafarroko erregeak, baita ere gero nolabait ere Espainiako erregeak eta Frantziako erregeak, eta baita noski erabiltzen zuten militarrak ere erabiltzen zuten estandarte edo bandera bezala. Ikurrina sortzen da nolabait ere, hoitxe ez, herrialde baten ikurra bandera bezala. Kasu honetan, hasiera batean naski Bizkaia bakarrik. Gero ja, Bizkaia hartuko dugu baita Euskadi, eta gero azkenean nolabait ere gero eginen den beste irakurketa bat izanen da, hoitxe ez da Euskal Herriko edo Euskaldun guztion ikurra bezala. Eta hori adibidez, ez be Nafarroan bakarrik, baizik eta iparralde guztian erabiltzen dute inolako arazorik gabe, eta jakinta gainera Frantziako estatua nola den, eta Frantziako estatuak gauz batzuetan Espainiako estatua baino gogorrago da, zentralismoa iso gogorrago da, horra adibidez euskara hezkuntza mundua eta sartzea oraindik ere zailago da, baina hala ere gauz horiekin ez da sartzen. Ez da sartzen, ez gainera beraiek nola ja baita ere daukate, lotzen dute hainbat gauz olako eskuzabala daukate hainbat kontuetan, gauz batzuekin daukaten eko eskuzabala, batzuekin ez, baina beste batzuekin daukaten eko eskuzabalak eta gaina ulertzen dute, hoxe ez, emati itxura hori plurala bezala eta batez ere turistei begira gainera, ez? Iparraldean batez famatu da nola ikurrina sartzen dute leku guztietan eta Lauburua eta txapela eta dena sartzen dute alduten leku guztietan sartzen dituzte. Orduan, hoxe ez, azken finean, Nafarroan gaur egun ikusten ari garena, azken finean ez da Nafarroko zion simbolo arriskuan dagoela. Udaletxetan dago, leku guztietan dago, Nafarroko gobernuak erabiltzen du. Kontua da, batez ere da, nolabait ere gaur egungo gobernuari oposizio egiteko bide bat. Aipatu duzun bezala, hor ondoan dugun hori adibide bikaina. Frantzia denak kulturala beraztasuna ospatzen dute eta primeran daude, Frantziako... Gainetik gehitzen bada, ongi. Gilego sakotzen badute eta horrekin jakusten badute badagoela arriskua nolabait ere herri bat bereizteko edola eta Korsikan bezala eta horrela, orduan ja ez. Baina berez, printzipioz, ez dugu inolako arazorik. Peio, eskerrik asko etortzeagatik. Ez da zeren, haizuei? Ongietorri, badakizu ongietorria zarela eta oso interesgarria eta beste batetan jarrituko dugu beste kontuekin. Ongi da, mi esker.